40 gaztez osatutako talde bat memoriarekin lotutako Nafarroko hainbat lekutatik ibilbidea egiten ari da Ruta al Exilio programaren barruan. Nafarroko gobernuak trafiko eskumenak eskualdatzearen aurkako administrazioarekiko auzi errekurso batean agertzea erabaki du. 2023an Nafarroan erregistratutako 4 kontratutik bat mugagabea izatea ahalbidetzen du lan erreformak. Nafarroko lehendakariak desgaitasuna duten personen ahalduntzea bultzatzeko aurrerapen teknologikoan garrantzia azpimarratu du. Nafarroak 50% deskontua ezarriko du hiriarteko 23 lineatan. Gurutzeko plazako zuhaitzak mantentzearen alde elkartaratze eginda Iruñako udaletxearen aintzinean. Arrotxapea, Txantrea eta Magdalenako beko solairuetan uholden eta sotoen ondorioak minimizatuko dituzten hobekuntzak egiteko laguntzak deitu dira. Ziudadelako eta Gazteluko itzuliko garbiketa lanak areagotuko dira hortziralean bertan eremua jendearentzat ireki ahal izateko. Elizondoko Zarretxeko patronatuak idea enpresarekin zuen kudeaketa kontratua etetea erabaki du. Herritarrekiko harremanetarako kontseilaria Ana Ollok bilera bat egin du Etxalarren, 16 eta 17 urteko 40 gaztek osatutako talde batekin. Talde hori memoriarekin lotutako Nafarroko hainbat gune zeharkatzen ari da Ruta al Exilio jardueraren barruan. Proiektu hezitzaile hori Gazteriaren Institutuak sustatu du, Nafarroko Memoriaren Institutuarekin lankidetzan. Memoria duten eskolak programaren barruan. Ollo kontseilariak parte hartzailei gogarazi dienez 1936ko uztailaren 18an kolpe militar frankista gertatu zen eta Nafarroan kolpistek arrakasta izan zuten, eta persona askok ihes egin behar izan zuten preso har ez zitzaien. Horregatik gaineratu duenez memoria duten gazteak behar ditugu giza eskubideen urraketa prozesu guztien memoria kritikoa dutenak. Ollo kontseilariak eskerrak eman dizkie horrelako gertakari bidegabeak ahazten jakin eta ez usteagatik. Erakutsitako interesagatik eta familiei eta lagunei ezagutzen ari direna kontatzera animatu ditu. Gizarte hobea, demokratikoa, bidezkoagoa, askeagoa eta solidarioagoa eraikitzeko ahaleginean parte hartzera ondorioztatu du kontseilariak. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran trafikoko eskumenak foru komunitateari eskualdatzearen aurka Justizia Guardia Zibil elkarteak profesionala jarritako administrazioarekiko auzi errekursoan agertzea erabaki du. Espainiako gobernuak eta foru gobernuak martxoan adostu zuten Nafarroak ibilgailu motordunen trafikoaren eta zirkulazioaren gaineko eskumenak berreskuratzea. Eta Nafarroa uztailaren batetik ari da gauzatzen. Justizia Guardia Zibil elkarte profesionalak errekursoa aurkeztu zuen auzitegi gorenean errege dekretuaren aurka zuzenbidearekin batez zetorrelako eta bere kolektiboaren interesetzat kaltegarria zelako. Foru gobernuak errekursoan agertzea eta personatzea erabaki du. Bere funtzioetan eta zerbitzuetan zehaztutako autogobernuak eraginik izan lezakeelakoan. Hala, aholkularitza juridikoko zerbitzuaren mandio auzian foru komunitatea defendatzeko eta ordezkatzeko ardura. Lan erreforma abian jarri zenetik urte eta erdi pasa ondoren, Nafarroko gobernuak txosten bat egin du erreformak horrek foru komunitatean dituen ondorioa baloratzeko. Txosten horretatik ondorioztatzen da erreforma ezartzeak enplegu gehiago eta kalitate handiagokoa sortzeko balio izan duela. Era berean txostenak erakusten du kontratu mugagaben kopuruak gora egin duela 4tik 2023an eta horrek bereziki gaztei eta emakumei egin diela mesede aldi baterako kontratuen eragin handiena duen biztanleria taldeak direlako. Hoiek lirateke Nafarroko errealitate sozialen behatokiak elaboratutako eta eskubide sozialetako kontseilariak Carmen Maeztuk aurkeztu dituen lan erreformaren eraginak Nafarroan enplegu gehiago eta kalitate hobeagoko txostenetik ateratako ondorio nagusiak. Txostenean islatzen den bezala kontratu politiketako portaeraren aldaketa iraunkorra izango da, adibide garbi bada lan erreformaren aurretik kontratu mugagabek foru komunitatean erregistratutako kontratu guztiekiko
€6,85 suposatzen zutela eta bere implementazioaren ondotik zifra hau 2022an €21,8 edatu zen. Eta 2023ko lehenbiziko 5 hilabetetan zehar kontratu mugagaben batez besteko jada €24,6 helduko zen. Nafarroko lehendakariak Iruñeko San Jose ezinduen arreta integralerako zentroa bisitatu du. Bertan duela gutxi garatutako proiektu pilotua ezagutu ahal izan du. Horri esker, egoiliarrek identifikazio biometrikoko sistema berri baten bidez, zentrotik duten mugikortasuna eta ondorioz autonomia hobetu ahal izango dute. Nafarroko gobernuaren jabetzako eta kudeaketako San Jose zentroan egoiliarren galetarako sarbidea zaintzailek kontrolatzen dute eta beraz ezin dira ez sartu ez irten atea irekitzera joaten ez bar zaizkie. Bi gela hoietan biometria edo aurpegiaren azterketa gehituta, egoera horrek erabateko aldaketa eragin du. Orain beraiek eta beren zaintzailek aktiba dezakete sarbidea sartzeko zein irteteko, atearen ondoan dagoen terminalera hurbildu eta aurpegi erakutsi besterik ez dute egiten. Horrela egoiliarrek ez dute autonomia handiagoa soilik, ez baitute manipulaziorik edo objeturik behar logeletan sartzeko eta irteteko eta gainera, segurtasuna bultzatzen dute. Gune hoietara sartzeko eskubidea duten persona bakarrik sartzen direlako ziurtasunari esker. Nafarroak €40ko deskontua ezarriko du hiriarteko 23 lineatan. Orain arte aldez aurretik hainbat bidai egiteko bonoak zituzten 7 lineatan ezartzen den deskontua 2023ko abenduaren 31 arte egongo da indarrean. Autobus txartelaren prezioaren €40ko murrizketa hori bonuen eta erabilera anitzeko tituluen prezioi aplikatuko zaie, bidai bat baino gehiago egiteko balio duten txartelak baitira. Joan etorriko txartelak alde batera utzita. Gogoratu behar da, estatuak bere gain hartzen duela deskontuaren €30 eta Nafarroko gobernuak gainerako €20. Berta Miranda mugikortasun iraunkorreko zuzendari nagusiak aurreratu duenez, deskontu hauek zalantzari gabe herritarren poltsikoak arintzen lagunduko dute erregaien prezioen gorakadaren aurrean. Gainera, Mirandak nabarmendu duenez, autobus bidezko garraio publikoaren erabilera sustatzen lagundu duen neurria da. Gogoratu behar da garraio publiko kolektiboa funtsesko garraiobidea dela, fidagarria, justoagoa, termino sozialetan inklusiboagoa eta eragin positibo handia duela ekonomian eta industrian. Elkartaratzea izan da Iruñako udaletxeren aintzinean, UPNek Gurutzeko plazan parkin bat eraikitzeko hartu duen erabakiaren aurka. Izan ere parkin hori eraikitzeko 40 zuhaitz moztuko baitituzte. Bertaratu direnek euritakoa eraman dute krisi klimatikoaren aurrean zuhaitz eta itzalen beharra dagoela erakusteko. Iruñeko udalak diru laguntzen deialdia zabaldu da aurten ere, banakako ebaluazioko erregimenean Arrotzapea, Txantrea eta Magdalena auzoetako sotoetan eta beko solairuetan uholden ondorioak gutxitzera bideratutako hobekuntzak egiteko. Laguntzen aurrekontua €280.000 da. Abuztuaren 31an amaitzen da eskaerak udal erregistroetan edo legean aurreikusitako edozein erregistroetan aurkezteko epea. Laguntzak sotoetako garaje eta trastelekuen jabe erkidegoi eta oinarritan jasotzen diren uholde arriskuko eremuetako kaletako beko solairutako lokal edo etxe bizitzen jabe errentari edo errentariei zuzenduta daude, etorkizuneko uholden ondorioak minimizatzeko. Onuradunek diru laguntza emateko eta hala badagokio obra lizentzia emateko ebazpenean ezarritako baldintzetan egin beharko dituzte diru laguntzaren xede diren jarduerak, 2023ko azaroaren 30 baino lehen. San Fermin bestetako azken su artifizialen azken trakarekin hasi ziren, Harresietako eta Gazteluko itzulia garbitu eta eskarifikatzeko lanak. Inguru berde hori herritarrei ahalik eta laizterren ireki ahal izateko lanak aurreratuta helburua da oinezkoen joan etorria ostiral honetan bertan hilako 21 berrezartzea.
Ziudadela eta Lubanarroak itxita daude uztailaren 3 su artifiziala jaurtitzeko prestaketak hasi zirenetik, segurtasunagatik eta herritarrengan inolako eraginik ez izateko. Gune hori jendearentzat itxita dago. Harresietako barruti jaurtitzen baitira egunero su artifizialak, ikuskizun pirotekniko bakoitzean bolbora hondakinak, karkasak eta gainerako elementuak sortzen dira. Eta ziudadelaren goiko aldean erortzen dira, batez ere zaldun nagusiaren inguruan, baina baita inguruko beste leku batzutan ere, horregatik herritarren segurtasunerako sailak esiz inguratzen du eremua. Hondakin hoien garbiketa egunero egiten da San Fermin bestetan, izan ere goizero uztailaren 8tik 15era, 6an ez baitzen su artifizialik izan euriagatik pirotekniek erabilin dituzten materialak biltzen dituzte eta hobiak garbitzen dituzte. Halere, joan den astelehenetik 15 hasi ziren ingurua garbitzeko eta lanak segurtasun bermeekin. Garbiketa eta eskarifikazio lanak amaitu ondoren, zitadela eta hobiak herritarren segurtasunaren ikuskaritzatik pasatzen dira. Herritarrentzat arriskurik ekar dezaken hondakin piroteknikorik ez dagoela bermatzeko. Orduan, kentzen dira Gazteluko itzuliko hesia eta autobus geltokiko zelaia.